Egunon. Euskara batuaren adierazpena. Arantzazutik mundu zabalera. Euskaltzaindiaren sorreratik 100 urte eta Arantzazuko biltzaretik 50 igaro direnean, Euskaltzaindiak honako adierazpen hau aurkeztu nahi dio euskal gizarteari. Euskara batuaren inguruan eragile publiko zein pribatuek berresteko eta azpimarratzeko euskara batuaren garrantzia eta horrekin batera orain arteko ibilbidea eta etorkizuneko erronkak. Hartara bat. Euskaltzaindiak berresten ditu bere sorrera bultzatu zuten printzipioak eta aldi berean euskara batuaren jatorrian daudenak. Euskaltzaindi sortu berri hura lehen ordutik hasi zen batasunaz arduratzen. Aurretik, idazleek ere euskaldunen arteko euskara bateratuaren beharra somatua zuten eta norberen neurrian eta moldean erantzuna ematen saiatua zen. Euskaltzaindiaren sortarauetan, agiri da jada euskararen batasuna izeziz euskaldun guztiak idatz irakurketan erabiltzekoa. Ondoko ibilbidean zehar, auziaren inguruan egin diren saiaketa, inkesta, proposamen, txosten edo ikerketak eta antolatu diren biltzarrak ez dira alferrikakoak izan. Naiz eta 1978 arte ez zuten gailurra jo. Alegia, Arantzazun, euskara batasunere bidean jarri eta handik 10 urtera Bergaran berretsi arte. 2. Euskaltzaindia partaide izan da 20. mendearen 50ko eta 60ko hamarkadetan euskalaritzan eta euskalgintzan nagusitzen ari ziren hizkuntza planteamendu berrietan. Belaunaldi berriek euskararen biziberritzea eta batasuna ezinbestekozat joak zeuzkaten. Batasunaren bidez euskara gizarte berrira egokitzeko irakaskuntzan, hedabideetan, kulturgintzan eta geroago administrazioan. Arantzazun, Bilbon, Eibarren, Baionan, Ermuan, eta beste leku askotan elkarrekin lanean aritzeko eskaintzak eta proposamenak egin ziren, eta haiek baliatzen jakin zuen Euskaltzaindiak Arantzazun. Eta ondoren, euskalgintzarekin eskuz esku egin zuen bidea, eta halaxe eraman gidaritza, etenik eta pitzadurarik gabe. 3. Euskaltzaindiak aho betean aitortzen du prozesu honetan parte hartu duten hainbaten lana, norbanako talde edo erakunde izan. Horiek ahalbidetu baitute beren ekarpenekin euskara batua moldatzea, aniztasunaren eta adostasunaren ikuspegitik. Aitortu ez ezik omenaldia ere egin nahi die bidegile horiei Euskaltzaindiak. Eta baieztatzen du, euskara batuak, euskaldun bakoitzaren errealitate linguistiko eta kultural berezietatik abiatuta, zinezko elkargune emankorra ekarri duela. Euskaraz, jatorri zein ikasbidez, ari diren guztientzat. Arro dago Euskaltzaindia horretaz. Begien bistakoa baita, Euskal Herriak eta herritarrek izan dutela ibilbide ausart eta oparo honetan protagonismorik erabatekoena. 4. Euskaltzaindiak omendu nahi ditu euskara batuaren gune hori hainbeste ilusio, lan eta nekeri esker osatu eta osotu duten guztiak. Hortxe dira besteak beste, beraien buru euskalduna euskara batuaren bidez alfabetatu dutenak. Edota, euskararen mundura ikasiaren bidez etorri diren hiztun berriak. Abia buru euskara batua duten euskaldunak, euskararen demografia berrian gero eta ugariago izango direnak bestalde. Batzuek eta besteek euskara batua lanabez aproposa dute beren eguneroko zereginetan. Izan ere, euskara batua lurraldean lurraldeko izateaz gainera gizartearena ere bada. Leku eta funtzio askotarikoa, hiztunen aho mietan eta idatzietan bizirik dagoena. 5. Euskaltzaindiak dei egiten die belaunaldi berriei.
euskara batua arrotza barik bere-berea izan dezaten, eta beraien adierazpideetan erabil dezaten, belaunaldi bakoitzak duen eite eta tankera propioarekin. Guztion artean bultzatu behar dugu euskara batua. Gure arteko zubia izan dadin, nork berea duen euskaratik abiatuta, baina euskaldun guztion arteko estekadurak erabat bermaturik. 6. Euskaltzaindiak kezkaturik dago, azken aldian hizkuntza estandarrari buruz nabarmendu den zenbait iritzi eta jokamolderekin. Euskaltzaindiak uste du, euskaldun oso izateko modua ekarri digula euskara batuak. Euskaldunon barne lotura, hiztun guztiok errazago elkar ulertu ahal izateko zubitresna, euskaldun berrien eta zaharren arteko elkargune zabala. Eta azkenik, baina ez azken, euskararen beraren izena eta omena. Begirunea zor zaio horri. 7. Euskaltzaindiak engaiamendua adierazten dio gizarteari, ez goitik beherako ezarpenaren aldetik, ez bada pedagogiaren eta konpromisoaren aldetik, ideologia politikoetatik at. Koordinazio lanaren bidez gauzatuko du euskara batuaren sustapena eta bultzada. Koordinazio horretan ari dira Euskaltzaindia, Euskalgintza, gizarte eragileak, herri aginteak eta gainerako erakundeak. Eta eginkizun horretan aintzat hartu behar dira euskara batuaren inguruko orain arteko erabakiak. Euskara estandar baten nondik norakoak. Izatez, aurrerantzian ere, eman beharko dira pausoak euskara batuaren alorrean euskalgintzarekin batera, hizkuntza zerbait bizia baita, etengabe aldatzen ari dena, gizarteak izan ditzakeen premiei egokitzeko asmotan. Hitz batez esateko, Euskaltzaindiak zerbitzua eman behar dio gizarteari, eta euskaldunengandik jasotzen duena euskaldunei itzuli, beraien onura eta erabilerarako. 8. Euskara batuaren erabilera sozialari laguntza eman behar zaio, eta begien bistakoa da erabilera horri bidea erraztu behar zaiola. Gaur egun gero eta zabalagoa baita euskara batuaren presentzia Euskal Herriko herrialde guztietan. Horretan ere, artez uztatu behar dira Euskaltzaindiaren betiko zereginak, alegia euskara batuari buruzko formulazio linguistiko eta sustatze lana, akademiaren sortzaileek jarri zituzten Iker eta Iagon sailetan urrenez urren. Historian zehar horren adibideak ugari dira Euskaltzaindiaren eginetan, eta garai hauetan ere, hizkuntza politikaren eragile publiko zein pribatuekin ondu beharrekoak. Eta horiekin batera jokatu behar du Euskaltzaindiak euskara batuaren aldeko hizkuntza politika sendoa egiten. 9. Zerekin horietan Euskaltzaindia bere jarduna eraberritzen ari da. Gizarte moderno baten beharrei aurre egin ahal izateko, gizarte horrek euskaran berean bilatzen baitu, hizkuntza propioa duen aldetik, nortasun eta komunikazio tresna eragingarria eta egungo bizimoduari egokitua, hartarako baliagarria dena. Zeregin horietan badira bere biziko arloak euskara batuaren edapenerako. Hala nola, irakaskuntza eta herri administrazioa, euskara ofiziala izatearekin batera. Horiek guztiak ekarri diote euskarari egoera berria, eta horien bitartez egin du bidea euskarak digitalizazio mundura, ezinbestekoa data ingurune digitala Euskaltzaindiaren zereginetan. Euskararen estandarizazioa eta erabilera soziala xede eta helmuga baititu Euskararen akademiak. 10 eta azkena. 100 urte joanak dira, Euskaltzaindi sortu berriak euskararen bateratze saioari ekin zionetik. 50 urte berriz, Arantzazuko biltzarra egin zenetik. Euskara batuak euskaldunen egin ahalak tartean direla, eremu berriak irabazi ditu euskararentzat eta euskal kulturarentzat. Hala ere, oraindik badira irabazi beharrekoak. Zerekin horretarako, tresna paregabea dela erakutsi du euskara batuak,
eta bere aintzinamenduan jarraitu behar dugu guztiok. Hurrengo 50 urteetan ere bada motiborik euskara batua indartzen saiatzeko. Lanabez baliagarria da berau, aldian behar izan ditzakeen egokitzapenez, hiztunen arteko hainbat jarduera errazteko eta bermatzeko. Batez ere, idatzizko jardunean eta mintzaera jaso formalean, erreferente argi eta noranahikoa eskuratzeko. Hurrengo belaunaldien eskuetan jarri behar dugu ondare hori. Etxetik eta lagun artetik euskaldun direnei beren hizkuntza gaitasuna osatzeko eta aberasteko bidea emango diegu horrela. Eta etxetik ez dakitenei euskaldun askoren esparrura erakartzeko aukera eskainiko. Belaunaldi berri horiei dagokie, eskuratu dieguna osatu, hobetu eta hurrengoei transmititzea. Horixe da bidea, euskarari desio diogun etorkizuna bermatzeko. Zalantzarik gabe, bermatze horretan guztiok behar dugu partaide izan, eta lehenik euskaltzaindiak.